Eta gaur egun guendik etxeala bizikletatik jetxi, zen motatako txapelketak itituzu, ez dakit itituzun, edo... Denetarik, ez? Leheno erabat, 20 urte pasa genitun errepideko bizikletakin, neguen erabiltzen una adibidez montanbaika denboraldia prestatzeko, baina, bueno, behin txerrendularitza profesionala utzien unean, neukan gogoa, ez? Hortarako, ez? Gauza ezberdinak probatu, eta... Beti ezin izan dekena, orduan gogoak ezin izan dekena iteko, ez da? Gaur egun zorionez, txerrendularitzak aspektu asko euska, ez? Mendiko bizikleta ukazu, karreterakoa, gravelera oain fuerte dator. Zer dek zehazki gravel hori? Gravel da, montanbaika eta karreteran arteko zerbait, ez? Montanbaik batzu, baina rueda iztuak indagoela? Ez, azkenean karreterako bizikleta bada, paso ruedak edo handiagoak ditu, eta gurpilak ez dira... Mistuak dira. Bai, hori, datarteko zerbait, ez? Tako pixkataetekin, eta, bueno, esan dezakegu tratore bidetatik eta ibiltzeko, eta, bueno, fuerte datorren beste bertinte bada. Eta horrekin lehiatzen ibiltzea iz? Bai, gaur egun badaude egunetako lasterketak, egun bakarrekoak ebai, eta, bueno, gero mendiko bizikletan de bai, ez? Mendiko bizikletan bai beti gustatu izan du zaidala, eta horri neko fuerte ematen dio, ez? Azken aldian gainera korritu ditut 4 eguneko bi lasterketa segidan. 4 egunekoak, Zema kilometro dituzu 4 egunetan? Mendian badakizu, kilometroak mantxo pasatzen dira, ez? Eta gainera horre gero, bidez horrak eta... Lokatza, bestia, oso zera limba dago. Eta jetxierak bai, askoz teknikoak dira, eta, bueno, hor ez dira oso luzeak izaten, ez? 60 kilometro inguru, baina hori bai, 4 egun segidan. 4 egun jarraian, Zudakasun entrenamentuakin, ez da turretan 14 egun, da girotan, da Espainiko itzulian ibilita, zuteko 4 egun zerria, paseo bat. Bueno, azkenean intensidad asko handiagoa da, bai, ez? Eta berakoan bai, tensioa ere bai, asko handiagoa da. Eta esan dezuna ere bai, ez da? Teknika, igual bai, beraka, lokatzian, derrapatzen, bestia, osea... Ezberdina, no? Era bat ezberdina, ez? Montanbaikean asko aurrerago begiratu behar da, ez errepidean ohituta gauden bezala, ez? Bertara, eta bueno, baina gustora, ez? Osea, mantxoago zuaz, baina urrutiago begiratu behar da, zergatik pixkat antizipatu egin bertzea, ez? Arri bati begira geratzen baldin bazera, arriana jungo zea. Asko aurrerago, 3-4 metro aurrerago begiratu behar da, eta zeharo ezberdina da. Eta gero beste... Ez dakit modalidade bat esan, beste lasterketa bat egiten detena da, adibidez, desertuan, Marroko zen. Zamortuan eba ibiltzea iz? Bai, nahiko berezia da gainera hoi, Ze motatako baituko egin? Hor ere bai 6 egun dira, baina, basamortuan badak izu. Teknikoki ez da oso teknikoa. Eta gurpil zabalakin da hola? Bai, aldan zabalenak, ondarra ere izaten da batzutan, eta zenbat eta zabalago. Eta ize gutxiago eman, ondarraren gainean ere gehiago flotatzen da. Eta, hori nahiko berezia da, zergatik. Azkenean badukazu bide bat, GPS bidez ematen dizutena, baina, puntu batzu, jakin batzuetatik pasartzea obligatu da, baina, zuk ruta ezberdin egin dezakezu. Eta, azkenean pixkata aventura eta... Atajo baten bila, baina igual galdu itea iz. Bai, hori da, beti ere... Bezala, pixkata orduan Paris-Dakar bat izango genuen bezala? Antzeko zerbait, baina bizikletan, eta berezia da. Eta gero 6 egun horietan, bat maraton edo deitzen diote, eta 2 etapa jarraien egiten dira, ez? Ez daukazu ez inungo laguntzarik, eta, bizikletan gainean eraman berdezu bai sakua, lotakarako... Eta pintxatzen bazaizu arrelatzeko, eta histori dana, eta... Horre bai ondo prestatuta junderko aiz, ez da? Aventura bezala pixkat hartzen da, bai, pixkat konkiz bezala, gauza askota prestatu bidartzea, ez da? Bai, hori da, eta, taldekidekin de bai, pixkat apoiatu, eta, ondo pasatze du, ez? Azkenean, behin ez detin gauza bada, eta ezberdina, eta holako gauza egiteko goa. Jendia datorrenian Aimar olako lehiak eta esango, ja, hola, jarriko ditu, hemen zetorrek Aimar... Botako zetorrek. Bai, bota dana. Aimar zetorrek eta jendia egongo ni Aimarra izedituko zio, seguro ondo jungo naukela. Enez bakarra, badira profesional asko, gauzetan da biltzanak, eta gainera pixkatera biltzen dugu bai, urte askotan ikusi geranak, eta guain gutxiago ikusten geranak, olako probetan ikusten geranak. Beste era bateak, gero afaiarrak botata, modu errelajatu batean, eta ondo pasatzea da. Ze ona.